Urtero bezala, ikus-entzunezko graduko lehenengo mailako ikasleek argazki erakusketa antolatu behar izan dute, eta prozesuan Aretxabaletako kampuseko bazter guztiak argazkiz jantzi dituzte. Aurten landu dugun gaia izan da musika, baino gai orokor bezala, esan nahi, ez musika bakarrik abestietan, dagoen musika, autoreak, ez haratago joan izan nahi dugu, eta sentimentuekin, eta musikak zer sortzen digun, emozioak, eta horrekin ere lantzeko aukera eman diegu ikaslei, eta askok hortik landu du ez, musikak eragiten digun, sortzen dizkigun emozioak. Hasiera batean pentsa genuen igual sentimentuen inguruan bideratzea, ez? Dela musikan eragin gehien nintzen da bena, gehien transmititzen da bena. Gure proiektua oinarritzen sentimendutan, da nola pertsona guztiri musikak modu desberdin baten eragin da gauza desberdinak sentiarazten dizkigun. Eta esan genuen, nik uste dut instrumentuak etorri jakuzela da taldeko guztioi burura. Eta esan genuen, orduan hartuko dugu instrumentuak, oinarri bezala gure erakusketarako, eta 10 argazkiak, atera beharriko 10 argazkiak, aterako ditugu instrumentuetan oinarrituta. Ikasleari eskatzen geniolako erakusketa egiteaz gain, instalatu ere egin behar zutela, ezta? Danean pentsatu behar zutela, eta argazki horiek nola kokatuko zituzten ere importantea, garrantzitsua zela. Hortaz, aurten ikusi izan duguna edo da ikasleen partetikan sormen handia. Aurpegi erdi bat jarri genuen, erdin begi batekin, eta begi hortan jarri genituen 2 argazki bat musika entzuten, eta bestea jotzen, ze sentimendu desberdina dira, eta gero belarritik ateratzen zen pentagrama bat, eta hor sortzailean sentimendu desberdinak. Eta gainera hori sartu gotzau pixkat musika, literalki musika audio batzuk, MP3 batzuk lortu dugu zaharrak, eta jarri dugu audioak, orduan, zu argazkia ikusten zaren bitxartean, zauz bai entzuten musikia, argazki horrek, instrumentu horrek sortzen daben soinua entzuten. Orduan da pixkat erakusketa doblia, batetik argazkia eta estatetik soinua eta elkartuta bezala. Eta guk ingenuen ez lan sale txiki batian oso txikisa, pentsa genuen hori guk behar eramatia, sentimentu hori dela txiki batian egotia kamara eta zu, guk eramatia erakusketara. Horretarako ingenuen antzeslan bat moduan, kamara montau, silla bat ipini, proiektori argazkiekin, eta antzeslan bat moduan nola izan zen gure nola atera genituen argazkiak. Eta ekaitzentzako eta biontzako lujo bat baita ere, ezta beraiekin lan egitea, izatez guk ere ikasi deulako behaiekin, eta unkitu egin gaituzte ekaitz eta biak aurkezpen batzuekin. Hori gainera esan dizutena, nik uste dut ez dela hemen amaitzen, nik uste dut hau dela hasiera bat, 4 urte hauetan eta geroko hau, baina 4 urte hauetan hasteko, hau izan dela lehenengo aurrera pausua edo lehenengo pausua bide luze baten.